5 urte hauetan Donostiako udadeko jarrera esparru guztietan euskara erabiltzea da, markatu dugun helburua. Guztiok esaten dugu eta badaramazki urte batzuk esanaz benetako erronka erabilera dugula eta beraz udala den herri administrazioaren ikuspegitik ere oraindik ere badago zerregina jakina ezagutzari begira, baina erronka batez ere euskeraz ikasi duten eta beraien hizkuntza eskakizuna ziurtatu duten langile horiek benetan lanean euskeraz jartzekoa da.